Arratiako bailaran gaude orain, zean urinain justu, eta ona gazta batek ekarri gaitu, ez? Noski edozein gaztak, Idiazabalgo jatorri izendapenduna, eta horrez gain, Ordiziako gazta txapelketa nagusia irabazi duen bizkaitar bakarra. Jon, egunon? Bai, egunon. Ondo? Bai. Hazer lekua, Bai, gaur egunona dute. Gaur bai. Gaur edozein leku ona. Bai. Hada zure etxea, eta zure lantokia ere bai. Etxea lantoki eta... Danetik. Bai, danak goben. Hemen dago... Hemen da... Zenuriko gazta honena? Bueno, hori izaten hori, baina, bueno, egin gazta itxarraitea gatsa doi. Guin danak, Onak. Gaztea gona egiten da, bai. Laizter urte bete, Jon, Ordiziako sari irabazi dutenetik, bizitza zerbait aldatuko zitzaizuen, ez? Bai, apurru bai. Aldatu... Onerako? Bai. Bai, onerako, bai. Azkenean hori ez, gaztaia prestigio hartzen da, Ordiziakoa irabazteak prestigio emoten dago, eta hori, urten gabe sobratute gaztaia saltzen. Jente guztiek gureago gaztaia, eta zera, eta... Eskerrak, baten bat hola da bilen, Denak pena kontatzen haidiak, krisia dolata ez da, eta zuek saldu eta saldu. Bai, ondo saltzen da, Ninot, ondo jente etorten da, eta, asko propaganda bezingo da, asko, lehen behin ondo saltzen ginen, eta hori ja, kasi gobeto. Zergatik gustatu saria eman zizuetela? Zer dauka? Zure gaztak esan behar nizu, baina puik ere badauka, zure emazteak ere badauka hemen eskue, ez? Eskue, esaten dugu indekola 80-20. Nik berak 80 eta ni 20. Eta laizter izango da 100 da batez. 100 da, horixe. Gu lagea, makumeko lagea. Horixe. Meritu asko berateko, bera egiten dago gaztea doan, nik lagunta hotxe egiten doan. Nik egin kortan ibilten az, eta bera ibilten da gaztea egiten, Deitu ingo diogu orduan. Bai, igual bai. Agar, Pui! Esaten nahi den meritua zurea dala. Hala alda, gazta egilea zuzea? Bai, bion artean egiten dugu lana, baina bai, batez ere bera... Ze portzentaitan, nola? Berak normalian esaten du, ni naizela gazta egilea o gaztaren meritua daukala en un 80% eta berak en un 20%. Hoizuk esatez, hobea. Berak esaten du, neri, hori, azkenian bion artean egiten dugu lana, eta bai, batez ere bera kortan aritzen da, eta ni gaztandegia, baina bueno. Zuen bezeroek zena barmentzen dute? Zergatik eman zizueten sari hori edo zer dauka zuen gaztak? Ni petxote asko Ordizan dago irabaztea apureta aserteta dela ez, baina gaztea beti gubit nugu legarnatu. Baina aserteteko, asmatzeko, zerbait izan behar du, ez? Gure gaztea ezitzen hori, udagarriko gaztei bat, eta legar naturala gazitzen dugu gazteago. Ordu nien pentsat gure gaztea dekola hori ez, legar naturala zitzen dena ez. Eta beste batzuk ez dira legar naturalak initen? Bai. Jente asko egiten dago, Da, gero da hori, ez, danak okingo da hori, ez, kanpoan jaten dagoenak, barruan jaten dagoenak, eta, manejuek eta horretara okingo dago. Eta, gero gaztea izitzen, kea emondakoa. Kea emonda, horrepea puret gure gaztea nimetxan emondatzela. Eta sortea ere, faktore hori ere badago hor, zeren azkenian, bigarren gaztari, txapelketan bigarren gelditu zen gaztari, puntu bakarra atera genion, orduan, sorte faktorea ere bat. Lehen ez batxuten, esan gazta itxarra ez da egiten. Nivela dago gazta itan, hartzai gazta itan. Aizu, eta zuen bezeroen artean, oda... Baten bat berezia, xelebrea bida, ez dakit nungo puntatik deitu digute. Ze badakit sari irabazita arratsalde hortan jendea zen eukatela hemen. Kazetariak batetik, elkarrezketak egiteko. Kostumbre asko da, jente asko torten da etxera, erosten, Beha hor dixera hori Gipuzkoako jende desente sartu ditzaigun orduan. Asko etorrezen, akortan asko gaubean, etorrezen tipo bat, gaueko 11etan edo, eta zan maizua zan. Eta erosten, noa hori Donost, ez teizu zan, edo Gasteizera edo. Donostitik Gasteizean txadatorrola edo, eta ber gazta hori, eta etorrezen gaubean. Egun hortan bertan? Eta lau gazta eroan zozen. Eta Gipuzkoarra zan? Bai. Eta estatuko bezeroak? Ez, estatuan ez dugu, baten bat Bartzelona, Gerona aldera bidali dugu noizbait, baina oso gutxi. Normalian gure bezeroak hemengo. Eta, Ordizianko ostean eukin dugu hori, Bai. Gaitu ez dugu saldu. Karo, azkenian... Segu prosino txiki egiten dugu. Egiten dugu 5.000-6.000 kilo, hori egiten dugu. Eta orduen gure betiko klientea jagon, eta hori inguru, Eta ez... Gazta bakarrik ez? Ardikiakin beste gauza batzuk egite dituzue. Bai.
Txorixoa, posible da, ardikiakin? Egiten dugu, Egiten dugu, bai. Eta? Arrakasta badauka, bezerok eskatzen dute edo? Gazta baino gutxio, zeren azkenian igual arratian ere txerri txorizo desente egiten dute zenbait lekutan eta txorizo ona, baina bai saltzen dugu. Urtero egiten ditu txorizoak eta sesina eta saltzen dugu. Sortzi amarrara hilten dire eta horri nokeleagaz. Eta ze izan zen, proba bat iteagatik, gaztari osagarri bat bilatzeagatik? Elkartetik, hartzai gaztatik holan eskaini ziguten. Esitera apure salidea emoteko hori ez, kentxean diren ardieri, eta horri salidea emoteko apure, eta... Elkartzen gara zenbait hartzai eta egiten ditugu, behaltzen ditugu materiora eta egiten ditugu elkar. Zeanurin biziziaten, pina buru hau zen, baina etxate hemengoak ez bat ez bestea. Zeanurikoak ez, zu Jon? Guizetez dimekoak gara, eta urte askoan iorren bizi. Ensa? Da behite guen dugu tira handia dimera, hola. Bai. Oin Zeanuri akostumbrain gara. Eta zupui? Ni arabarra, ni araiakoa. Baina oso gustora ja zeanin, Bai, etxean bezala sentitzen naiz hemen bai. Jende jatorra hemen eta paraje ederra baita ere. Bai, hori bai. Aldetu dezaket, nola ezagutu zenuten elkar? Ze biak zineten gazta egileak, ez? Bakoitza bere aldetik. Bai, igual hartzai eskolako kurtso baten, o gero ferietan, gaztaien munduen. Bakoitza bere hartaldea, bakoitza bere negozioa eta esan zenuten, venga. Bai. Niri beldurra asko ematen zidan hasieran, Jon nahiko positiboa da, eta baietz, konbentzitu nindun, eta hori oso gustora, Persona bate baino bik behar gehiago egiten nabila. Bai, ba. Eta gustora, got. Eta Zeanurin gustora. Bai. Azkenean da oso bat da tranquiloa, gero, Zeanurin gauz hori ez, da gure herri, betiko herri emuden, lagunen eta bai, azkenean arrati da hori ez, baiara txiki beta. Txikia baina polita. Bai. Arretuta gelitu beha. Nik ez duen ezauten eta kotxeekin etorri geha eta komentatzen eginean kamara eta biok oso... Organera egun espeziala, politeziteko. Hainbeste egun eguzkia ikusi barik. Hor urtegiak atentzia eman digu? Bai, Undurraga urtegi bai. Undurraga? Hori da Undurraga osoa, hori beha. Bai. Undurraga urtegia edo. Zeanurik zuma bizan dauzka? Boste, hola gozez. Fijo ez da egite, baina... Oina hasi inde asko, Zeanuri azkenoga marrutean eta etxe barria egin edolan, da hasi inde, baina, Arrateko bailarak bestela badu tiroia, ez, turisten artean? Bai. Hemen Gorbeialden asuntoa ez tola bastante, bai. Hona etorten asko, gero agroturismo eta da asko. Ningun hontan, bai. Eta mendizale asko etortzen dira Gorbeialdera eta... Gero Gorbeialden bertan dau. Eta emeti, ipina urti bat da, gero barazarreti du bai, areatxati du bai. Egon azertotzen zaizue gehiago? Euskaldun, bezero Euskalduna? Bai, normalian bai. Gero agroturismoetatik eta sartzen zaigu jendea. Igual Kataluniatik jende asko, katalanak, valentzianoak, Madrilgo jendea ere sartzen zaigu. Estaturik etortzen zaigu jendea, baina batez ere euskaldun. Gu gehiago gero dugu hori, klientela da, betiko klientela da. Aurten horrez ira joteko asmorik bai? Bai. Eta lehen da... nervioso jango gara. Bai. Presio gehiagorekin, Lehen da biziko saria eskuratzen ez badezu ez, dezenzio txiki bat hartuko ez be? Ez da, berriro irabaztea hori da, ja... Gure ilusioa beti zinde ara podiune egotea, nahiz de bosgarrenin, podiure egor, eta... Bueno, gu bi egon dioztu igor, gure kuinaitek eta Zure aita igozan, Zure aita juntzan, sari bila, bai. Baina, ja konforme gauz, Vale. Bai. Eta etorte madiregea, Batema etortema da, ondo hartute gonga, baina... Gipuzkoarrak indarrean daude, Reala atleti baina hobeto. Seke horrizian ere, akaso Gipuzkoarrak. Bora da honean nola gauden. Beti egin hori, Bizkaikoa guzik ginen lehen egonkoak. Lehenengoa irozten, eta beti egon da Gipuzkoa, Nafarroa, Arabakoa bai. Bizkai egon da apuru etorre. Ikusteko Bizkai me gazta jauna egiten dela. Hala diote, horrizian ala esan zuten behintzat. Gero urte zamen telebizioako bai, periodiko baten, el mejor queso de Gipuzkoa se hace en el Gorbea. Bai. Ez zekin asko, nuntzeon Gorbea, eta Zeanuri.